Aranburu jauna gure ondoan. Enhorabuena, Agustín, sorionak, extraordinaria regata de tu cuadrilla, ¿verdad? Eskerrik asko. Yo creo que sí. Creo que sí porque hemos ido por las calles a priori mejores. Yo también creo que han sido mejores. Y hemos ido, pues bueno, pues ya no podemos decir que me ha tocado la calle, hemos ido por la misma. Igual el tiempo, el viento, pues no sé. Pero bueno, esta ha sido una batalla más que se ha ganado y el domingo vendrá la batalla principal. Munarri daukat hemen aldamenean, lehenengo eta behin, sorionak. Eskerrik asko. Bigarren txanda honetako denborarik onena markatu duzu, ala hori Bermeorekiko 11 segundura. Bai, ez, bueno, guk ere estropa egin dugu. Txanda irabazi dugu, oso ondo irabazi dugu eta posi, pero bueno, ezin da deus egin, haizea altzatzen bada, brisa hau altzatzen bada, jakin egun beldurra nakagula altzatzen bazen eta pixkat altzatu eta 10 minututa kanpoa asko altzen duzu. Pero posik, estropa bikaina egin dugu, udako maila eman dugu eta posik. Maria Bando, Kaikutarren ordezkaria, Bermeok Kaikuri 10-11 Hondarribi 19 Orio. Permari, eguerdion, lan egin duzue gogotik, saiatu zarete Bermeotarren atzetik, zein da zuen balorazioa tarte hau ikusita gero? Bai, egida, zigeratik beti segundo bat bi apurka-apurka, 3 segundoraino, eta uste dut hor ja ziagoatik atera eta euro 4 segundotik. Eta batez eurok erdiran zartu da bet, ez dakik guk denpo asko uste dut egon garela euron ugeren atzen, eta ez dakit benetan bigarren luzea ondo egin duen. Pentsen du alde baten o bestean ugeran atzen, uste dut ez da batera ona euro moralki apurka jotzen, eta bueno, puntu ateraino hor eskerrak hortik ja igerlatik onantza, horre 10 segundotik gehiago ez dala izan eta uste dut hor bandera behintzat momentuz daukau galduta. Bai, gehitxo ez, bueno, nahi genuen baino gehiago, baina bueno, zein zuten bezala zure lankide aldon guztien deu, dena eman dugu, badagenekien kale bat areako nobia zala, orduan saiatu bera Hondarribia izugetatzen egin guztia, baina bueno, behin baliza 5 segundu atza iritsita saila zen bai egin etortzia, dena eman dugu, pixkat ikusi detenen beha gerri jordila hartuitela pixka junez lau aldea ber geixio oso geixio atatzen duen, baina bueno, ikusi dugu batetik estetik igual etortzen ginala, eta bueno, nik uste ez dutu deula, 8 segundu Hondarribiakin, urde beek emeretzi, sorionak urde behin duen estropatik eta bueno, gehiago ezin da izan duen.